Pasadan urtean ingenitun jardunaldietan egin genuen lanketatik ertentzeben pixket azpeitin herri hezitzaileek eman berreko lehenengo pausuek zein izango ziren. Eta hor garbi ikusi izan zer baino lehen diagnostiko bat behar zala. Hau da, pixkat abiapuntu bezala jakin nahi genula, gaur egun herrien egiten dien ekintzan bitartez, ze baloretan ez den nahi gehan. Orduan, diagnostiko hori aurrea emateko, talde eragile bat osau genuen, pixket saia ginena zen, da, diagnostika nahi genituen arlo desberdinetako kidiek bertan egoten, eta gero, Eluiarren laguntziekin, pixket urte oso iraundun prozesu hau martxan jarri dugu. Diagnostiko honetan pixke zaila gehiana da, herri hezitzaileen hiru hankak dien horiekin, hau da, hezkuntza, udala eta herri eragileekin, pixket behaien egunerokotasunekin sustatzen dituzten balorien inguruko gogoeta bat egiten. Gizarte honetan, ezteko arduri edo hezkuntzana delegatzen da ikastetxeta eta familieta, eta ikuste genuen, hortik aparte, egunerokuen norbanako danok ari gara elkarrezten, eta hezkuntza eta ezte hori gaina bizi osoko prozesuen dala. Orduan, herri hezitzaileen esperientzia ezberdinak azkenun herri diferentetan, eta hasi ginen lan bat egiten hezkuntzako komunitateeko eragileekin lehen bizi, ikastetxiek, noski, ikastetxiekin hasi ginen, ikastetxe begioen ikusten eta hortik herri guztira zabaldu ginen. Eta orduan baita ere, aurrea beira, zenolako herrien nahi deun eraikitzi eta zenolako herrien bizi nahi deun, importanti da hor danok parte hartzia. Oinarte beti hezitzaile hotzentzako hezkuntza komunitateak egin du nahi. Eta ikustie danak ez deula hemen, ez deula parking nun dauden, parking egiturik, herri antolamenduk, eskaparate batek, danak ez hitzeula baieztatzik, zoza hundixe dela. Eta horren bueltan eragile pilo bat elkartu eta urratzak emateko preste dotie, dauken balixue eman bertzako horrei. Iruditzezat, danok, bai herriak, udalak, eskolak bat egin behar dugula guzti hau aurrera teatzeko. Balore horietan lan iti, danok, parekidetasun izan lehizkena, herri hezitzaile bat, hezkidetza, euskal kulturi beha, herri bertan dauden ondarek zaitzeko, danok, haman komuniz ite maldi madeu lan, sare bat sortzen maldi madeu, azkenin hori indargune bada, ez? Eta pixket ikasliei sentiaraztie partaide herri hortan, azkenin onurak danantzako die, onurak die ikaslintzako, gero heldu izango gana, eta herrientzako ere onurak izatea. Iruditzen zait ikasleak lehenengo etxean, gero eskolan ezten ditugula, baina herriare badala gune egoki bat, eta horretarako herri hezitzailea izatea oso garrantzitsua izango litzatekeela. Balorin lanketan, berdintasunen alde, aniztasunen alde, errespetun alde, elkarbizitzen alde, eragile askok eta askok lan handiseite dela, eta lanketa hori bakoitze bere arlotik sakaban haute ditu baino, dana zentzu berdinen eta koherentzi baten barrun inezpeo oso eraginkorra izan lehikela. Eta lan guzti hori ikustie bakarrik eta aitortzie, guretzat izen da azkimarra garrixe. Baina prozesu honetan kontura geha lan horietan egeana, aigeala, baita ere beste ere zabal batzuk ere ikutzen ditugula, ez dianak zuzenean ingurumenekoak, beste balore batzuk transmititzen ditugula, bai lan egiten dugu moduan, bai jendearekin harreman eta jartzekaren moduan, da beste abar gauzetan, ez? Orduan, hezkuntza kontzeptu zabalean, begiak iriki zaizkigu, eta ikuste dugu, ingurumenan inguruan hezkuntza bat ematen ari gerean jendeai, beste hezkuntza zabalago bat ere ematen ari garela, bai nahiz de inkostientek izen. Nik uste herri hezitzaile bati buruz hitzeken nahi geanin, ezinbesteku dela ikuspegi feministik horre hotia. Beti aipatzen joan betaurreko more hoxekin egin berdeun lanketa guztixe, bai prozesu osue, bai atako joan emaitzek, bai aurra behireko, eitxe deune dinamika guztixen ikuspegi feministie txertatzeko. Herri hezitzaile dinamika nik uste jarri dela heziketa beha zentralidade bat hartuta, ezta? Orduan nik uste eragile danok zentralidade hori hartuta askotan konturatu dela ze arlo desberdinetan eragiten dugun, ez? Naiz eta eragile bakoitzek bere esparru printzipala izan heziketa bide hortatik, baina beste zenbait esparrutan ere eragiten dugula. Aigela ikisten, gaudela herrien batea gaude, ekintza desberdinek antolatzen,
eta ez dugu elkar ezagutzen, ez? Zertan nahi dan, eta hortzako usteak oso baloragarria izango dela proiektua. Elkar ezagutza mouko bat izan dela, ez? Eta gure arlotiken, euskeratiken behira, adibidez sorpresare, ez? Baina izan da datu garrantzitsu bat guretzako, bai kirol, bai kultur, eradanetako eragileek euskera sustatzeko balore hori badakebela behaien egunerokun, da horri garrantzile emate joela. Orduan, guretzako elkarlaneako bidik bilatzeko eta hortan sakontzeko aukera ona dela uste dugu. Guk hemengo proiektue osatzeakuen zenbait balore hartu genitula kontuen eziketiei dagokionez, baina beste zenbait esparrutan ere kontura gabe eragite deula, ezta? Azkenian egunerokuen jendiekin tratauta eta antolatzen diteun ekimenetan elikagaiek eta lehenengo sektoriez gain beste arlo batzutan ere eragiten deula uste dugu. Bai, nik azpimarrako nuke eragin aldetik egondan jarrera ona eta diagnostikun parte hartzie eta gero konturatzie gai batzun ingurun, adibidez eraso matxistan kontrako protokolun ingurun, komunikazio sexistan ingurun, jaso dien erantzunek, benetan aitortzekuk, ez? Eragile asko da norabide hortan lanin, eta nik uste hori, argazki hori ikustia, herritar danantza dela baliogarrixe. Ezagutu genituen adibidez jubilatuen ordezkaiek, eta behaiekin mahai batean hitz egiten, eta lortu genuen, oain, lantzen dugu hainbat egunetan, adibidez, Euskararen egunean behaiek etortzen dira ona, eta txikiekin eta laugarren eta hirugarren mailakoekin egoten dira kontatzen. Baita ere emakumearen eguna etorri zien, hango emakumea bere garaian nola izan zen, beha ze bizi zien eta umiek harrituta, klaro. Gure helburua aurrenekoa da, dazkagu egun ume, mutilda neska gutxitxo, baina helburua da ezitzea, euskeraz, den euskeraz albada, eta printzipalki berdintasun lortzen dugun, baina aurreneko puntua ezi ondo. Hobetu daiteken gauza bat da talde kluben arteko harremana, alkarren artien talkaik eziteko eta alkarren artien harreman hona eduki, eta egunen batin klub diferenten artien zerbait antolau baldin malaike, alkarrei lagundu edo, hori nire ustez baiet. Eta ni hori, harritzeko balorazioen emaitzek ikusita bakula zeinez, zeikazile, eta gero abendu ningoan mengo jardunaldi horietan importantitzen gola, danok elkartu ez, da danok elkarri eze emati dakeun, eta geuk zezken eta ze hartzi dakeun beste taldetat. Abendun bateko jardunaldi hauekin ere lortu nahi duguna da pixkat Azpeitin herri hezitzaileek etorkizunea begira ze lan hildo edo ze pixkat bide horri jarraitu behar duen adostia. Helburu batzuk, arlo batzuk, ondo finkatzen balen baitugu, danok hildo berdina markatu eta horiek finkatuz plan egoki bat egiten baldin badeu, danok daukagula heziketan parte hartze eta heziketan gaztengan eragiteko indarra. Baina, kasu honetan, noski, ezinbesteku da danok norabide berdinien eitie lana. Eta kultura mailan badazkeula hainbat baliabide, kudeaketa eredu, elementu asko erronka batzui aurre egiteko, nahikuek dienak eta sobran dienak bakarrik egin berrituela bai horiek ordenatu, norantza berdinen jarri eta bizkete antolau, bizkete datozen urteetan zehar aurre egiteko eta batea elkarlanien lan egin da iristeko beste puntu batea, ez? Momentu polite da eta elkarlan baten lortu behar dela bako aurra behireko pauso nabarmen bat, kualitatibo bat, eta orduan hoxe. Erronka bezala bide hori batea egiteko antolatu gaitezen. Azpeitiko udal bezala baineko genukena da herritar guztiei eskertzie bereziki hezkuntza formaleko ikastetxi, beraiekin hasi genulako bide hau eta beraiek ezinbestekuk izango dielako bide honekin jarraitzeko eta noski oraingo prozesu honetan parte hartu deben eragile eta norbanako guztiei. Askore arrotza ingo zitzaioen gaie, baina nik uste ekarpen garrantzitsue jaso dira eta ezinbestien dano dakeula elkarren beharra eta aurrea inber baldin badeu, dano batea ingo deulako.